50 urte pasa dira Juan Paredes Txiki eta Angel Otaegi erail zituztenetik. Biak Euskal Herriaren alde konprometitu zen belaunaldi baten parte ziren. Espainiar erregimen frankistak herri honen biziraupenaren eta askatasunen alde borrokatzeagatik eraildako bi gazte independentista. Baina orduan ez zen ezer bukatu. Duela 50 urte belaunaldi oso bat altxatu zen Euskal Herriaren alde. Eta denbora guzti honetan, 11 belaunaldik egin dute bat gure herriaren aldeko borrokarekin. Txiki eta Otaegi hil zituzten bai, baina ez dute sekula herri honen askatasunaren nahia isilaraztea lortuko. Eta orain, gu gara herri honek merezi duen etorkizunagatik borrokan jarraitzen dugunak. Gaur egungo gaztei inoiz baino indartsuago bultzatzea tokatzen zaigu. Garai nahasiak tokatu zaizkigulako bai, gure herriak bermatu gabe aurkitzen du bere etorkizuna. Baina gure esku dago, pauso bat aurrera eman eta gazte horiek egin bezala, herri hau ezker eskuin astintzea. Gure askatasunaren alde borrokatzeko garaia da. Izan zirelako baina batez ere izango garelako, irailaren 14an Gazteria Independentista Donostian batuko gara. Aurrera ekiteko garaia da. Irailaren 14an Donostiara. Ekin eta bultza askatasunera!